Josi Okinen, arratsaldeon. Arratsaldeon berri. Aitortza txiki bat egingo dizut zeuri eta etxeko danari. Aurten elkarrizketa ederrak izateko aukera izan dugulako, asko aberastu gaituztenak, da bestak beste plazer bat izan dalako zu ezagutzi Josu eta zurekin izan dako solasaldi hemen egon zinelako, eta biraren berri, eta diskoak eta zure lanaren berri eman zenigun, eta bestak beste esaten, ikerlaria naiz berreskuratzen lanetan nabil pianista izateaz gain, eta sekulako obra barri bat aurkitu, txukundu eta aurkeztu duzu. Josu? Bai, hala da. Duela hilabete batzuk hasi nitzala nire hurrengo diskarako errepertoria bilatzen, eta orduan konturatu nintzen Feliz Lavillak emandako eskuizkribu batzuk nitula, eta hasi nintzen eskuizkribu horiek aztertzen, eta derrepente ikusi nun bat oso berezia zala eta ezaugarri desberdinak zitula, eta orduan konturatu nintzen hortaz sakondu behar nula. Hitz egin genuen Josu aurrekuen Feliz Lavilla zure irakaslea izan zen, berarekin zu askotan egondakue irakatsitakue berak hainbat kontu, eta Feliz Lavillak izan zuen Aita Donostiarekin lagun izateko eta harreman hori izateko aukera hori, eta Felizen papeletan aurkitu duzu altxor hau. Galdetu nahi dizut, Aita Donostiaren obraren balioa zein izango litzateken, batez be Euskal Ondareari dagokionez, esan duzulako hori beste galdera bat izango da, pieza honek nazioartean ere balioa izan dezakela, edo jartzen gaituela Euskaldunok bai nazioartean onelako obrekin. Bai, alde batetik importantea da, ze Euskal Herriko kulturaren ondarea, edo Euskal Herriko ondarea aberastuko delako, hori ziur. Baina baita ere, pieza honek daukan kalidadea eta hizkuntza vanguardista hain importantea eta hain moderna denez bere garaiko, ni konbentzituta nago nazioarteko mailan izango dela pieza bat edozein repertorioetan jartzeko eta edozein pianista jotzeko mundu mailan. Josu, esan duzu, modernoa da, hain modernoa da bere sasoirako irakurri dudalako, niri albiste hauek irakurtze prentxan eta asko gustatzen zaidalako, Eta orain azalpenak jasotzeko aukera izan da lujo bata. Esaten gabiltzen nien, hau oso modernu esan sasoi horretarako, hau abanguardia izan zen bere sasoian, impresionista la obra bai entzun dizut, zer adierazti nahi du honek, eta zer gaitita hain modernu hau, bestak beste bai sasoiko musikariek eta euskal musikariek folklorea egiten zutelako batez be? Begira, nik dakidanez, Felizek kontatu zidan garai hartan Aita Donostiak naizuna zan pianoren sonoridade berriak probatzea eta experimentatzea. Eta orduan, beraiek jotzen zuten lau eskutara pianoa ia asteburuero Lasarten zeukan etxean Aita Donostiak Bila Mirentxu izenarekin, eta dirudienez egun baten Aita Donostiak esan zion Felizi, beida, hau naiz idazten, baina ez dakit nola jo eta ze soinuak aukeratu hau jotzeko, eta mesedezuk probatuko dezu eta esango diazu, baina hau zan ja 1954 urtean, eta 2 urte geroxeago ja hil zan Aita Donostia, orduan ez eukaten denbora sakontzeko, eta geobizitzak eramaten zaitu beste bide batzutik, eta horrela utzi zuten, eta urteak pasazian, eta nire eskuetara erori zan. Esango dugulako 1954 urteko partitura originala da, ez zuk eskuartean izan duzuna, erori dana, zure eskuartean erori dana. Bero gaixotu egiten da Aita Donostia 56an hiltzen da, bere azken obratzat har daitekena. Nolako lana izan da irakurri dudalako, Josu, notaz nota ibili zarala, berregiten lan bat izan dela, berri datzi egin duzulako eta berriro ere danon eskura jarri duzulako, zenbat lan dau honen atzien? Beida, alde batetikan da ikerketa dokumentala. Horretarako eskuizkribua zertu behar da, eta notaz nota mosaiko lan bat egin behar da. Eta hoia eukita gero, orduan hasten zea beste ikerketa batekin, praktikan oinarritutako ikerketa. Horrek esan nahi du, probatu behar dituzula soinuak pianoan, aukeratzeko eta
selekzionatzeko baita ere gehien gustatzen zaizunak pieza hau interpretatzeko. Orduan, bi bide zeharo desberdinak dira. Baina azkenean horrelako altxor bat jasotzen duzu eta benetan merezi dula. Eskuartean ikusi duzunean, ze sentitzen da? Beldurra. Eta zalantza asko. Baina baita ere kuriosidade handi bat eta kristongogoak lantzeko eta sakontzeko eta jarraitzeko. Impresionista berba hori, aipatu dizut, hau galdera pertsonala da, impresionismoa kuadroetan eta badakigolako zer dan, niri asko gustatzen zaidan, espresio bat esango dugu, musikan zer ulertu behar dugu? Imaginatzen dezun bizitza, ez ikusten dezuna. Da sentimentu oniriko bat, dia sensazioak, dia usaiak, dia oso zaila da esatea. Sentitu behar da. Zederra, Josu. Besteak beste obra ez ezagun batzuk ere agertu direlako, gaur elkarrezketa idazten nengoen bitartien asko zerrezago edalako uso zurila entzuti, esango dugu. Entzuten egon garelako beste maisu handi batzuen piezak ere agertu direlako, guztiak disko baten kaleratuko dituzulako, zure planak zeintzuk diren galdetu behar dizut, zer sartuko duzu, zedien zelan datorru da, besteak beste zin egin dizulako aurrez aurre ikusi berzaitu dela, pian guzaten. Beida, joan den astean aurkeztu nun Gipuzkoako Diputazioan audio sampler bat, hemen daukadana, ez dakit ikusten dezuten, eta hau izango da aurkeztuko dudan diska, baina hau da muestra txiki bat. Sampler hontan aurkeztu nun Pascual Aldaberen bigarren bagatela. Pascual Aldabe zan Lesakako konpositore famatu eta importante bat, Donostian bizi izan zana, Parisen bizita gero. Baita ere Tomas Garbizuren euskal dantza batzuk eta Lonbideren pare bat sonata, Lonbideren sonatak agertu dira Santiago de Txileko etxe bizitza pribatu baten. Pentsa. Imaginatu nolakoa dan bizitza. Pentsa zema buelta ematen duten, gero izan dalako bai generazio bat, belaunaldi bat oso jantziak izan ziren, bai idazliek, bai musikariak, bai hor gerra bat egon zan, asko bidaiatu izan dutenak, erbeste ere ezagutu dutenak, gero etorrik eran bestera batera sentituko zutelako bai euskaldun izatearen kontu hori ez da, gauzak sortzeko, gauzak berreskuratzeko, hor azkenien balio emateko horreri. Gauzak berreskuratzeko eta gure ondarea ezagutarazteko eta gizarteari itzultzeko gizarteak eman diguna. Aita Donostiak konposatu ditu pieza batzuk eta nik egin dudan lanarekin orain aurkeztu diezaioket gizarteari berak egindakoa. Horri ikusten da adibidez partitura honetan Aita Donostiren Andante Doloroso, orain posible dala ikustea, entzutea, jotzea eta disfrutatzea. Eta baita ere aberastea guk daukagun ondarea, baizik eta askotan ez gea konturatzen eta ez diogu garrantzia ematen daukagunari. Esan dugu, beste pieza bat, ondare horretarako, kultur ondare horretarako, beste altxor txiki bat, zeure lanari esker originaletik abiatuta egindako lana, berregite lan hori, notaz nota egin duzuna, mimoz egin duzuna, ja danon eskura jarrita dagoena, Andante Doloroso, Aita Donostiaren azken obra, ineditua izan dena, ez ezaguna izan dena orain arte, Maurice Rabelen mailan jarri duzu bai? Bai, dudari barik. Analizisa egin da gero, ikusten da askotan erabiltzen dula deitzen den akorde maior-menor hori, hoi Bartokek erabiltzen zuen, eta baita ere Maurice Rabelek. Eta hor bi maisu hauen influentzia ikusten da pieza hontan. Josu Okinena, ez da izango bigarren nabe azkana,
Espero dut ez, ez? Seguro ez ez, batera berba egiten dugun bakoitzien, bueno, ilustratzen osulako ez dakit, ederra da, zuaz horreitxe Josu, ia alkarri ikusteko aukera daukagun antzokiren baten, hori bai izango dela ederra. Bai. Nik uste dute irailerako posible izango dela. Zorra hor daukagu, irailean Euskal Herrian egonda hurbilduko garalako, imaginatzen duzun bizitza. Ederra, imaginatzen dudan bizitzan musika ezinbesteko dalako eta onelako lan egiten duten ikertzaileak, musikariak eta pertsonak bebai. Josu ginena mila esker. Mila esker zuei. Eskerrik asko. Agur.